3 urte Kamandura etorri barik. Orduan Zizapakman etorri ginen. Aurton lotzera gatoz. Zelango oroitzapenak, Kamandun, zelako giroa, zelako jendetza, usaiak, koloreak. Itzela da. Aurten ere, beste espedizio batean bildu gara Alexikon eta neu, altura hartzen hasiko gara, eta Eluzpalagunetan, direnik eta mendik ikagarrienak, altuenak eta edarrenak ikusiko ditugu. Batez ere gure helburuak direnak, Everest ondoan dauden lotze eta notze mendiak. Polita, non gauz? Hau dira harriz egindako, netatutako harri osatzen dut horrelako mani izeneko irakuntza txikia, honek forma du, ikusten da templo txikitxo bat osatu nahi duela, eta harri guztietan idatzita eguna da on mani pap dehun otoitz tipikoa. Ikusten den bidea osoa da, hola, on mani pap. Namaste. Namaste. ¿Qué chatitza? ¿Están ensuciando? ¿Foto? Foto bat je? Umeak mundu osoan bardinat direz. Ez dago ez mugarik, ez hizkuntzarik. Le? Ikusten duzue? Nor dau? Nor dauri? Amotikutxo ikusten duzu pantailan? Hemen pantailan gabiz ikusten. Eta Alexikon.com webunean jarraitu ahal izango diguzue, edo jarraitu ahal izango duzue gure abentura, hor astero zeiatuko gara zuekin komunikatzen bideo batzuen bidez, eta noski, Alexikon.com, zein Facebooken, zein Twitterren bidez, eta teknologia berriak asko fundazioari esker, jarraitu ahal izango duzue hau espedizio luze eta interesgarri hau. Ondo segi! Garte! Agur, agur!